arroz festan parte hartzera. Beste behin ere, elkartasun eta antolaketa eredu izango da Iruña. Elkarrekin abestu, elkarrekin borrokatu. Gaur hemen, txantrean, Euskararen plazan, hainbat bizilagun, taldelkar eragile, zein beste persona batzuk elkartu gara, hemen komunitatean, datorren urriaren 12an, jaialdi polit eta koloretsu hontara gonbitea luzatzeko persona guztiei, aldarrikatu dugu ozen eta argi egun horretan espreski bat egingo dugula, borrokan bat egingo dugula, izan ere gure hirian bizi diren kulturaz berdin guztien eguna nahi dugulako, eta horren alde arrozak jaialdia, Iruñean arrozak jaialdia ospatuko dugu. Parte hartu dezakezue nahi duzuen bezala, izan ere arrozako sukaldatu edo bestela etorri festan eta simplemente hori, parte hartu. Eta hori, egunean bertan egongo diren hainbat gauzak esplikatu ditugu, hasia batean Iruñean egingo dugu dantza eta talde elkarrera eragile ezberdinak kulturaren inguruan daudenak egingo dituzte bere aktuazioak. Gero manifestazioan jaitsiko gara hemen Irubidera eta ja hemen ospatuko dugu sukaldatze, kolore, kultura zein diversidade festa.